azken aste hauetan, inoiz baino ageriago agertzen zaigu Estatu Espainiarraren eskuinaren ofentsibak herri honekiko izan ditzazken ondorioak. Agerpen bezala, batzuk aipatu besterik ez, batetik Sevilla biren adibidea, non nabarmen geratzen den espetxe politikaren gizatasun falta. Orain egun batzuk, espioitza eta jazarpen politiko agerpen batzuk ere salatu genituen, Ernairi egindako espioitza, sorturen kontrako jazarpen poliziala eta ilegalizazio mehatxuak, eta horri gehitu behar zaizkio eremu sozialean etengabeko erasoak. Lan erreforma dela, lomce udal legean erreforma, Euskal Herrian eragin zuzen eta zehatza daukatenak. Eta zergatik? Estatuak argi du, askapen prozesu Euskal Herrian guztiz erabakigarria den fase batean sartu dugula, eta fase horretan argudio demokratikoak jarri behar dira mahai gainean, eta unionistek ez dauzkate eskura argudio demokratiko horiek. Bakarrik ukazioa eta errepresioa bere mailarik gorenera eramatea. Beraz, ondorioztatu genezake, estatuak momentu honetan helburu garbia duela, eta hori da ezkertear independentistok eta herri honetan aldaketa bideratu nahi duten sektore guztiak. Eta hori guztiak jarri nahi ditu bere jo puntuan. Beraz, esan genezake, arazoa dagoeneko ez da eta, bere eskuztegoen borroka armatua amaitu ostean ere herritarrok ez dugulako bake eta normalizazio eskenatokirik ezagutzen, arazoa ez da ezkera abertzalea, arazoa ez da Euskal Herria, arazoa Espainia da eta bere izaera frankista eta antidemokratikoa. Esan genezake, estatua hartzen ari den erabakien ondorioz, erabaki errepresiboak, erabaki inposatzaileak, emergentzia nazionaleko agertokia zabaldu dutela gure herrian, eta norabide horretan sorturen iritziz, herri gisako emergentzia egoera honi aurre egiteko prestatu behar ditugu gure buruak, herri honetan horretarako preste gauden eragile guztiok. Geure buruari galdera hau egiten diogu. Zer egiten utzi behar diegu herri honetan zabaldu den aro berria zapuztu eta atzera egine duten Rajoy, Aznar, Mayor, Rubalcaba, gisakoei. Belaunaldi berriak eta egungoak eskubiderik gabe eta pobreziaren eremuan kultur eskasian eta beldurrean bizitzera kondunatu nahi gaituztenei aski dela adierazteko ordua heldu da. Herri honen, herritarren aurkako erasoak amaitu behar dute behin betirako. Sortu beraz, zabaldu den aro berri hau zapuzteko alegin erabatekoan murgildu diren sektore horiei aurre egiteko borondate irmoa erakutsi nahi du gaurkoan, eta norabide horretan esan guretzako euskal gizartea dela iparrorratza. Eta zein den euskal gizartearen nahi hori, apustu argia, gure ustez apustu argia egiten du gizarte horrek, bake eta elkar bizitza demokratikorako eszenario bat eraikitzeko. Eragile politiko, sozial eta sindikal guztiei dagokie sorturen iritziz, gure esku dagoen arduraz jokatuz hartu beharreko neurriak eta erabakiak hartzea. Espainiar estatutik involuzia helburu datorkigun erasoari aurre egiteko modu eraginkorrean. Eta zertan ezin dugun huts egin? Errezeta zaharrak gure ustez, hau garrantzizkoa da, gure ustez errezeta zaharrak garai berriari aurre egiteko erabiltzeko orduan. Errezeta zaharrak dagoeneko ez dute inondik ere balio. Esku artean dugun erronka hain da garrantzitsua ezen baliatzen dugun lehen transiziotik gainen ditugun defizit politiko eta ekonomiko guztiei aurre egiteko edo porrot berrietara, herri bezala gainera porrot berrietara kondenatuta gaude. Beraz, esan genezake arduraz jokatu beharra dagoela eta esku artean daukagun aukera izugarria aprobetxatu Espainiar estatutik datorkigun errezeta suntsitzaile oiei guztiei erregisako errezeta demokratikoarekin erantzuteko. Eta esan beharra dago noski horretarako eskuak zabalik dituela ezker abertzaleak.